bueltatu dut! Benetan dena bueltatu dut! Eta ala ere ez! Vale! Guazen depositora, Agustín. Ez, Ramon, mesedes. Guazen atletik. A ver, ez botatan alurrera, plantxatu ditut ni. Ioso, geiztu azate hori da, geiztu kuadrilla bat. Toren dela 8 urte egindako kontu bategatik. Segin humanik, segin hun! Aukera bat aprobetxatu, besteik ez! Agustín, pixaguriak bat. Aguantatu, Ondo joan zitzaida, bale? Hoi ere egia da. Ondo joan zitzaida, horretxek izoratzen dizue, hainbeste. Bai, ondo joan izan anedik. Bien. Txain. Ez que, horrendik ez dio jarri kimikoa. Ez begiratu horrela, zuetako asko goraidik, mesede bat baino gehiago sordi da zueta, bale? 8 urte eman ditu nire burua asmatzen. Benetik probatu dut, garapen pertsona da. Risoterapia, antigimnasia, konstelazio familiarrak. Vamos, neure pijere eranduteta. Zertako, zertarako ez, alperri. Zuekin ez da ozein. Pena benetan.